Gure hurrengo aurkezlea Leire Ozaeta da, bera ikerlaria da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bere aurkezpenaren izenburua Endor ipuina kontatzen zituen Nao robota. Txalo bero bat. Kaixo, arratsaldeon guztioi, ez dakit ondo ikusten nau zuen, txikiegia naiz, holako gauzentzako, baina bueno. Asteko presento nahi dizuet, zeinek egin dugun lan honetan, eta gera Neo eta Endor. Neo informatikaria naiz, esan duen bezala, unibertsitatean ikertzen, eta azepiseko elkartekoa naiz, horregatik nago hemen printzipioz. Eta gero daukagu Endor, Endor gure taldeko errobota da, eta, bueno, ikusten duzuen bezala dauka Instagram eta Twitter jarraitu nahi baduzue. Bertan gurekin lan egiten du, eta, bueno, aparteko aktore bat da, ikusten baduzue Youtubeen, badauka bideo pare bat, non ikusi dezakezuen zein aktore hona den. Hau, baita barkamena eskatu nahi dut, ze daukat pizkata hotz oso gozoa, baina atzo social eventa izan zen, eta, bueno, gauz hauek pasatzen dira. Orduan, zergatik ipuinak. Gu errobot bat izan da, zergatik egiten ari ditugu ipuinak. Batez ere, taldearen kontekstua haitik. Alde batetik genuen Nao, Nao errobot sozial bat da. Beraz, bere egiteko printzipala da soziala izatea, hitz egitea. Ez da oso indartsua, ez du gehiegi, ez da konputazionalki adimen oso handia, baina gauza da, interakzioetan eta oso ona dela. Baita ere, Nao pentsatuta dago umeentzat. Ikusten duzuen tamaina dauka, eta normalean jendea bilatzen du ume baten altueran. Hau da, hasi zirenetan egiten, ikusi zuten arazoak zituzten umeentzako oso errobotona zela. Adibidez, asko erabiltzen da autismoa duten umeentzako. Osea, haientzat oso erraza da Naorekin interakzioak izatea eta aurpegira begiratzea, ze gizakiak baino asko zerrazakoa da. Bestaldetik, Aspanoirekin genituen harremanak, ez dakit Aspanoi ezagutzen duzuen, norbait? Aspanoi da elkarte bat, minbizia duten aurren gurasoak egin zutenak. Eta orduan, haiek egiten dituzten gauzetako bat da ospitalera joan eta umeekin tratuak izan, umeentzako gauzak egin, pizkat parte gogor hori arintzea. Orduan gu haiekin harreman batzuk genituen eta pentsatu genuen errobota umeentzako eramatea oso ideia ona zela. Ze bertan egotea eta ikustea eta errobotaekin jolastea, behintzat eguna arinago egiten zaie umei. Orduan, pentsatzen ari ginen hori, zeo zer egitea eta ipuin bat, hori ez du historio bat guztoko, orduan ipuinetan hasi ginen. Eta egin genuen lehenengo ipuina, hau izan zen, itxura hau dauka erabiltzen dugun ingurunean, Pedro eta Otxoa da, eta, bueno, lehenengo zeak erabezala ondo egon zen, baina oso txikia da. Dia 2 minutu, 4 pertsonek talde ditu, 3 ahots, animazio propio batzuk, eta 22 kutsatxotan probatu genuen. Hau ondo dago ume txikientzat, baina 12 urteko ume bati hau jartzen badiozu, ez duzu zer egiten. Oso eskar aspertzen da, orduan. Bigarren saiak ere egin genuen, eta hau izan zen Juan Beldur gabea. Ikusten duzuen bezala pizkatan diago bada. Honetan, 9 pertsonaik talde ditu, narratzailea, familia, baina bakarrik 4 ahotz. Hau, importantea da, eta esaten dizuet, ze ipuina kontatzeakoan ahotsen gauza importantea da. Ezin dituzu pertsonaik guztiak berdinak egin. Umeak hori ez dute bat ere guztoko, ez dute sinisten. Orduan, horregaitik esaten dizuet, ze konplexutasun maila modura. Baita ere animazio propioak zituen, soinuak, honek 8 minutu gutxi gora bera ditu, eta nahiko kutsatxo gehiago behar izan genituen. YouTubeen dago hau, panpinekin eta ze uste genuen interesgarria izan litekeela baita umentzako, errobota ikuseaz aparte, baita ere horrobota ez dagoenean beraekin modu bateko harremana izatea. Hau nola egin genuen? Baia teknikoki hasten, Nao erraminta asko ditu. Printzipioz, gomendatzen dizutena Choreographe da. Pythonen oinarrituta dago, kutsatxo guztiak Python dute barruan. Eta, bueno, kutsabidezko programazioa egiten da. Eta baditu baitare animazio liburutegi handi bat, 600 baino gehiago. Orduan, naturaltasun hori bilatzerakoan, gauzazkoia eginda daude. Eta .py fitxategiak ere ondo erabil daitezke. Liburutegi propioak sar daitezke, oso handiak ez baldin badira. Eta bai lokalean zein errobotean egin daitekelan. Honekin egin daitekena adibidez albadut. Ez dirudi guztoko honek zare hau. Momentu bat. Agian demo gabe geratu hau. Organitate modura esango dut ez dela gufiaren arazoa. Badazpada. Baina, bueno, ez dirudi. Agian azkenean. Bueno, egin daitekena honekin, nahiko gauza itxurosoak dira, baina ipuin bat kontatzerako orduan, naturaltasuna ematerako orduan ez da behar duguna. Orduan horrela ezin daiteke egin. Barkatu, momentu bat. Segundo bat. Sentitzen dut, baina ez dut konexioa lortzen. Gero bestela bihar badaude laitintok batzuk. Bertan egin dezaket demoak. Baina, bueno, bitartean horrela ezin daiteke egin. Esan dizuetan moduan, Python bakarrik erabilita eta ezin daiteke egin. Adibidez, mugimenduak egiterakoan, kodea bakarrik erabilita, ezin daiteke. Oso arriskutsua da robotarentzako eta ia ezinezkoa zenbakiekin ibiltzea. Orduan, baita ere, ipuinak kontatzea konputazionalki ez da oso konplexua. Bakarrik da variable batzuk izatea eta kontu batzuk, baina ez da oso ez du errekurtso gehiagirik eskatzen. Baina gaizki egiten baduzu, asko nabaritzen da. Batez ere umekin ari zanenean, umeek ez ditute oso erraz barkatzen. Zeozer ikusten badute esango dizute. Eta ez dira osoak izango. Orduan oso importantea da naturaltasun hori bilatzea. Horretarako, nola egin genuen? Badago Choreographen, alako modu bat da, ikus dezazuen. Hau da Choreographe, bale? Orduan, hau da kutsatxoen bidez, eta ikusi nahi baduzue, hau, adibidez. Ikustezak ezuenez, hau da, kutsatxo bakoitza hau du barruan. Orduan, kutsak egia esan da Python bakarrik dira. Dauka koreograferen gauza propio batzuk, baina azken aldian Python da, eta hemen sardezak ezu nahi duzuna. Sardezak ezu liburutegi propioak, gero hemen aldatu nahi duzuna, eta errobotaren apia erabilita, ba, nahiko gauza konplexuak egin daitezke. Baina honek duen gauzarik onena, honako hau da. Hau da animazio modua, eta hori erabilita egin dezakezuna da robota mugitu. Edozein posizio jarri, eta gero egin duzun mugimendua gorde, eta berriro erabili behar baduzu, kutsatxo batean sartu. Ipuinen daukan zailtasun handiena da pertsonaiak eragiketa. Ze ahotsak eta begi koloreak honekin erabili daitezke. Ze bestela, ipuin bat kontatzen duen jendea oso gestuala da. Gauza asko egiten ditu ikus dezazun pertsonaien arteko diferentzia eta errobot bat ez dauka espresiorik. Eta horrek asko kentzen du komunikazioerako orduan. Orduan erabili behar duzuna da koloreak, dia ahots moduak, animazio propio asko, eta horrek denbora asko dauka, eta batez ere etenak. Etenak oso importanteak dira, ze diskurtsoa egiterakoan guztiok esaltzen dugu lokendo, eta lokendo horriblea da. Entzuterako, 2 minuto ondo, 5 ez. Orduan, egin behar duzuna diskurtso bat egiteko, dia eten asko jarri, animazio propio asko, orduan oso gauza pertsonalizatu bat da, ipuin bat. Eta orain, banuen demoa ikustezazuen diferentzia, baina ikusten den moduan gaur ez du Endor lan egin nahi, ez dakit, toka euskera eta guzti erakutsi dio, eta ez du hitz egin nahi, baina... Bueno, gauza da, hola, oso txiki geratzen zaidala. Egin dezakedana da saiatu berriro konexioa bilatzen, baina bestela hau da dana. Hoi baino lehen, esango dizuet zein den gure hurrengo pausuak. Batez ere da interakzioak gehitzea. Ze ipuin bat kontatzea ondo dago, baina umeek benetako ipuin kontalari bat ikusten dutenean, beti beraiek interakzio bat daukate. Pertsona erreakzionatu egiten du. Eta robota ez du ezer ikusten. Umea negarrez azten bada, robotari berdin zaio. Eta orduan behar duguna da interakzio parte hori pizkat landu, hobetu, agian ipuin konplexuago batzuk egin, aurkeratu aldaitezken abenturestako ipuinak egin, eta beti ere Endorren naturaltasuna bila. Momentuz, edonor galerarik badauka honi buruz, eta bestela, saiatuko naiz robota berriz martxan jartzen. Eskerrik asko, Leire. Agian saiatu zaitezke berriro martxan jartzen eta galderen ondoren nahi duenak ikusi geratu daiteke demoa ikusteko prest dagoenerako. Bai, gauza da hau pizkat denbora da behar dula, eta graba zaitezke ondo, baina ez dut inor hemen entzerratu nahi. Primeran, norbaitek galderarik badu? Nik ere ez nuke izango. Agian zertxobait gehiago konta diezagukezu, egin dezuten, eukidezuten esperientziari buruz, edo egin dituzuen ipuiei buruz. Umeekin erakutsi dituzue? Bai, ospitalera birritan eraman dugu, uste dut. Eta egia esan nahiko horrera ona izan du. Ze umeek ez dakit gehiegi entzuten duten, baina ja robota ikusita, nahiko kontentu jartzen dira, jolasten hasten dira, eta horrekin ja, uste dut, egun erdia. Eta horrekin ja entretenitzen dira. Gauza da ikusi duguna dela erizainak direla robotaren atzetik doazenak. Ez dakiz zergatik, baina haiei gehiago gustatzen zaie. Barkatu? Itxen pixkat? Aipatu duzu Youtubeen bideo batzuk badaudela. Bai, adibidez, Azepiseko Youtube kanalean badago gure gauenetako bideoa, eta hori batez ere Endor da. Endor da bere aktore lehenengo gauzak egiten. Eta gero baita ere Juan sin miedo jarrita. Uste dut, bintzat Endor kontando Juan sin miedo jarrita agertzen da. Eta hor ikusten zaio, fanpin batzuekin eta kontatzen bideoa. Ikusi nahi baduzu agian hori errezago daiteke ikusteko. Bitu, hau jarrita ikus daiteke ez dakit entzungo den, baina hola a las bravas. Hau da egin genuen ipuina, hau da ipuin luzeena. Eta hemen ikusten duzuen moduan mugimenduak eta nahiko normalak dira. Baina gero aurrerago ikusiko duzue, adibidez, dut. Ikusiko duzue nola ahotsa aldatzen duen, eta ez dakit ondo ikusten den pantaila honetan, baina begien kolorea pertsonaiei asoziatu genuen. Modu hortan, umeek oso azkar identifikatu dezakete pertsonai bakoitza, eta horrek ere ekstra bat ematen die. Ze bestela hau oso plano egiten baduzu 8 minutu dira eta ez duzu munduan ere aurkituko ume bat 8 minutuko zeo zer entzungo duen aspertzen bada. Ez dakit entzuten den? Hoi zen erreginaren ahotsa. Printzipioz erregea zen, baina erregina behar... bihurtu egin behar izan genuen, ze asko zerretzagoa zen ahotsa egiteko. Sin duda eres valiente, jovenzuela. Pero te advierto que muchos lo han intentado y hasta ahora ninguno lo ha conseguido. Yo pasaré la prueba. ahotzaldak eta horiek batez ere umentzako oso impresionateak egiten ziren ze ez zuten espero. Eta ikusi genuena ospitalera eramaterakoan zen ume txikiek ez dela gehiegi harritzen, entzuten zuten, horrobota beste ahotz bat zuen, ondo. Baina handiagoak ziren umeak, helduagoak ziren umeak, 13-14 urtekoak flipatzen zuten. Bakarrik entzun eta batzuk gainera hor edade hortan azten dela, ni hau mentzako da, nik ez dut ipuinik nahi, ez dakize. Orduan zeuden ez duten bezala eta aldaketa horiek oso interesa pizten ziren. Orduan gauza horiek dia egin behar dianak, ze bestela oso plano egin daiteke. Momentu bat, hau berrio jarriko dizuet, adibidez ordoa soinuetako bat. Al cabo de un rato le despertó el sonido de unas cadenas. En el castillo había un fantasma. Da mamuona egiten saiatzen denean. Gauza da, olako soinuak oso importanteak dira, ze ipuina kontatzeakoan gu gizaki bezala soinu asko egin ditzakegu. Baina hau errobot bat da. Zu bakarrik zure gauzak idatzi eta beak irakurriko du. Oiz dago nire kontrolpean. Orduan, alako gauzak jartzea eta barreak eta jartzea oso interesgarria da, baina ezin zaitezke zaiatu, adibidez, izaki bat grabatzen baduzu, barre egiten, eta gero errobotan sartu, eta hola jarri, jendeaz du guztoko. Ze ikusten du ez dela beginetazkoa, ez da izaki bat errobot bat da. Orduan, hori gehiegi zaiatzen bazea ez da bat ere ondo geratzen. Orduan egin behar dena da, zaiatu ez disimulatu ez dela artifiziala dela. Ze artifiziala da eta ikusten da. Orduan hori hartuta, zeo zer jarri, pixkat pasable esan bezala egiteko. Eta orduan ikusten da, zaiatzen dela. Eta batez ere, errobotau oso gustoko egiten da, ze naiz eta ala nola egin ikusten duzu zaiatzen dela. Eta umeentzako ere oso importantea da ikustea, beti ere ez dela dena perfektu egin behar. Zaiatzea ere ondo dagoela eta barre batzuk egiteko eta ondo pasatzeko nahikoa dela. Gu errobateakin hori lortzen dugula. Oin bai, egia esan itzalderdia ointxe bertan inventatu dut, baina oin bai, galderarik edo badokazue. Gauzer gehiago. Eres un joven, valiente y decidida. Esaldi bakoitzaren entonazioa modulatu leike? Bai, baina nahiko zaila da. Ya sabe usted que yo no le tengo nada. Tras otro día. Hau kenduko izuet, eta hemen badaukazu aukera batzuk, adibidez, hemen, eta hau daukazu hitz egiteko, eta orduan erabili dezakezu, agian hobeto ipuinetako batean. Hitz egiteko, ez, hitz egiteko hau daukazu. Eta orduan, printzipio, zu hemen hizkuntza hartzen duzu. Haidez, hemen, ez dut, ez erderaz hau. Eta hemen, zu hartzen duzu, ze esan nahi duen. Eta gero, zu animazioa jarri, eta hemen, esan dia zaiokezu, hau, duzu bi aukera txiki. Ze abiaduran esaten duen, eta hau da voice apping zein da variable propio bat, eta pizkati iluna, eta aldatzen duazenean egiten du nahiko gauza raroak haotzakin, egia esan da. Orduan, hau daukazu bakarrik, baina hori diskurtsoa bat egiteko ez da gehiago behar duzu, guztiz. Orduan, hasi nik behintzat, hasten naiz batez ere honekin, eta gutxi gora bera oso arrotza egiten zaizunean, gero etenak jartzea, etenak jartzen ditut. Horietako asko nire hartzen ditut, ze oso importantea da, hau egitea zatika. Ze hemen egiten da, egin dezakezu, hola, guztia, agian, inkluso kutsatxo bakar batean, zu diskurtso osoa jarri, eta aldatu pizkata hotza, eta zen godu lasaiago edo, eta jazta. Baina benetan, naturala egiten nahi baduzu, holako zehoz egin behar duzu. Egin behar dira etenak, eta oso eten txikiak dira. Nik jolasten dut, segundo bat, baino txikiagoak dien etenekin. Eta asko nabari dira. Orduan batzutan, hainbat kutsatxo erabiltzen ditugu, ze batzutan egin behar duzu, esaldi. Batez ere, pixkat, ze horrezen eman nahi badiozu, gaizkilea dotorrenean edo lasai daudenean, aldaketako egiteko asko jolastu behar da etenekin eta holako esaldi txikiei entonazio partikularra ematen. Eta hitz jakin batzuei volumen diferentea eman aljake? Ez, kutsatxo ezberdinan jartzen ez baduzu ez. Eta arazo bat izan lehikez gehienetan kutsatxo batean sartzerakoan, tateratzerakoan, olako pausa txiki bat dago. Eta, orduan, nabari daiteke. Egin dezakezuna da, adibidez, ni errebotari euskera irakasteko, bi hizkuntz ditu bakarrik, ingelesa eta erdera. Orduan, euskera jartzeko kreatiboia erri barzaga. Adibidez, nik egin nuna, ez dakit ondo ikusiko duzuen, baina dena hola jarri behar da. Oso modu arraroan. Tilde arraroak jarri, eseak eta zetak aldatu. Tildeen gauza oso ona da. Egia esan, erdera egitea oso nahiko erraza da, ze tildeekin egin dezakezu entonazio moduko bat. Oia da artisau gauza, ze hartu behar duzu bloke bat, eta agian hiru esaldekin bi ordu pasa. Baina oso finura txikiak lor daitezke. Eta gero entzuterakoan asko nabari da. Eskerrik asko. Zerraiti. Ikusten dudanez, euskara irakasteko edo, erabili duzu gaztelera, eta hakeatu duzu pixkat edo... Ezin daiteke, benetan beste hizkuntza bat gehitu, zinez sortu euskarazko proposamen bat, eta hori gozarera edo haiekin fabrikatzailearekin kontaktuan jarri, benetako euskara proposamen bat sortzeko edo... Bai, nik esan da, hori pentsatutan eukan. Uste nuen nahiko ideia interesgarria izan daitekela. Utez ere, egin badaiteke, informatikari talde bat edo bilatu, eta honekin pizkat jarri eta egin, ondo ditzatekela, baina gauza da, Aldebaran, printzipioz, enpresa frantzesa da, baina orain Japonetik erosi dute, tardun pizkat urrun daude. Ze orain asko zentratu dira Japonen eta produktu batzuk bakarrik bertan ateratzen ari dira. Orduan uste dut orain ez dugula alakorik izango. Ados, beste lan polita da. Galderari, edo? Bueno, eskerrik asko. Azorreik. Nahi badu. Nahi baduzu jarri demoa eta nahi duena gera dadila ikustera. Mi esker.